Ni Olentzero naiz. Ea hurrengoa. Ni alkate jauna naiz. Ni Meltxor naiz. Ni Gaspar naiz. Gabon, Andoain. Ni Tolosarra naiz. Ni aho bizi naiz. Oso ondo. Ni Belarri Prest naiz. Ederki. Ni Ahozabal naiz. Hori da. Gabon, Andoain. Gora Tolosa. Gabon, Andoain. Ni Euskalduna naiz. Ni kabialaikoa naiz. Ni erregea naiz. Ni ere bai. Ni errege dira Gabon, Andoain. Ôi, ondo tate. Chen hecho, alolito chin. Con el picat va.